Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Ezaztu igande honetan liburuaren nazioarteko eguna dela, Azlea urari begira haize bortitzak etengabe sortzen doinu bat kolatu eta Liburuen egunaren arira. Konturatu zarete zen garrantzia dauka literaturak beste arteetan, esaterako musikan edo zinean? hori egia da. Adibidez, Bob Dylanek literaturaren Nobel saria jaso zuen 2016an. Bai, eta zinemarekin lotura dutenak ere agertzen dira literatura Nobel sariaren. Adibidez, 2019an Peter Handke edo 2017ko Kazuo Ishiro. Bale, ulertu dut, gaurko sarreraren gaia zen musika, zinea eta noski literatura. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, horiaren egoek, sentimentuzko bertzoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakar da desiozia. Ni hasiko naiz ondo iruditzen bazaizue. Eta literaturarekin hasi nahi dut. Gaurko egunean bi erreferente handi hil zirelako. 1689 Parisen Jean Racine, Frantziako poeta eta dramagilea, eta 1910 Connecticuten Mark Twain, Ameriketako idazlerik aldenetakoa. Bere lanik ezagunenak Huckleberry Finnen abenturak eta Tom Sawyerren abenturak dira. Eta ezin dugu ahaztu Charlotte Bronte, elebirrie inglesa, 1816an jaio zen Thorntonen Bronte aizpen nagusiena. Euren ama 1821an hil zen, eta Charlotte eta Emily, euren aizpan nagusi Mary eta Elizabethekin batera, Clergy Daughters eskolara bidali zituzten. Eskola honetan inspiratu zen Charlotte, Jane Eyre izeneko beste bere lanean agertzen den Lowood eskola beldurgarria deskribatzeko. You're my butterfly, don't fly away. Open my hand to me, cry and you'll come back to me. You're my butterfly, don't fly away. You're my reality, always be gravity. You're my butterfly. Bai, eta behin baino gehiagotan eramanda Jane Eyre eleberria zinera. Agian unea proposa literaturatik 7. artera pasatzeko, ezta? Bi aktore puska jaio ziren gaurko egunez, 1930ean Erroman Silvana Mangano, aktore italiarra, eta 1915ean Chihuahuan Anthony Quinn, mexikar aktore, idazle eta margolaria. Baldakizue Anthony Quinni bi bikoizlek soilik jarri diotela ahotsa euskaraz, Mikel Aldasorok eta Javi Bombok. Eta aipatu behar dugu baita ere Eleonora Duse, italiar aktorea. Gaurko egunez 1924an hil zen. Zinean ez, baina antzerkian bere garaiko aktore hoberetakoa dela konsideratzen da. Sara Bernaren lehiakide izanagatik elkarren arteko miresmen handia izan zuten. Antzerkia, musika eta literatura kombinatzen dituen disiplina handiena, opera izango da, ez da? Edo opereta. Eta zein da diferentzia? Opera serioa dela eta opereta komikoa. Nik nahiagot komikoa, Bai. Badakio. Horregatik, hurrengo aipamena zuretzat.
1913an Black el Payaso, edo euskaraz Black Payasoa, Pablo Sorozabalen musika eta Francisco Serranoan gitaren libretoa duen opereta estreinatu zuten Bartzelonako Coliseum antzokian. Ederra, Black Payasoa, eskerrik asko Goiuri. Gainera musikarekin hasteko, lotura zinobea, ez? Ni hasiko naiz, 7 urte pasa dira artista honek utzi gintuenetik. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Oh, Prince, ma petit Prince. Bai, Prince Roger Nelson, abeslari, kompositore, dantzari, letragile, enpresaburu, ekoizle musikari eta multi-instrumentista estatu batuarra izan zen. Bere lan eklektikoagatik, eszenaratze bitxiagatik, jantziengatik eta itxuragatik ezaguna. Polemikaz betetako bizitza eta hots erregistro zabala izan ziren bere ezaugarrietako bi eta akaso onartu bertzaio gitarraren ikono behartutetsu ere izan zela. Eta gaur, 20 urte Nina Simone hiltzenetik. Nina Simone, jaiotze izenez, Eunice Kathleen Waymon Tyrell. Estatu batuar, abeslari, kompositore, piano jotzaile eta giza eskubideen aldeko aktivista izan zen. 12 urte zituela jendaurren piano errezitaldi batean debut egin zuen. Bere gurasoak lehen lerroan eseri ziren bere ikusteko eta mugitzera behartuak izan ziren publikoko beste pertsona zuri batzuek euren tokiak hartzitzaten. Baina bere gurasoak lehen lerrora itzuli arte jotzeari uko egin zion Simonek eta hala izatea lortu zuen. Horrelako bizipenen ondorioz urte batzuk geroago eskubide zibilen aldeko mugimenduan parte aktiboa izan zuen. Highway and more, much more than this. I did it my way. Yes, regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do. Hey, my way, konturatu zarete, my way, eta Black Payaso, eta jo, ze pozik. Sarrera guztia zure neurrira egin da. Ekipo, aztu duzu ezer egunden gaur. Zuen bazaude zalantzarik ez dago mai gaur ostirala da. Hoxe, ostirala, eta ostiraletan maite mindua nago. I don't care if Monday's blue, Tuesday's grey and Wednesday too. Thursday, I don't care about you, it's Friday, I'm in love. Monday, you can fall apart. Tuesday, Wednesday, break my heart. Oh, Thursday doesn't even start, it's Friday. Ondo ekarria, Gaur, The Cure taldeko liderra den Robert Smithek 64 urte betetzen ditu. Zorionak Robert, Friday, I'm in love too. Spinning round and round, always take a big bite. It's such a gorgeous sight to see you eat in the middle of the night. Uste dut gaurko gonbidatuk ere gustoko dituztela ostiralak. Gaur Angel Cuerdo bidaiariarekin Tunisiara hurbilduko gara eta. Orioko zingira kanpina ere bisitatuko dugu, Pago eta Fest jaialdiaren berri ezagutzeko. Eta gure planeta zaintzeko, esna, tu onain jolasa ezagutuko dugu Pilar Oronozegin zozketa bat dugu prestuentzat. Liburuak, pelikulak eta abestiak hasiko algara? Irratiaren historian beste orrialde bat idazteko prest? Saioaren sintonia gurekin batera dantzatzeko prest? Etorkizuna irakurtzeko gai bazara? Baz montatu pelikulak eta gelditu gurekin! Ongietorri liburu jaleok apirilako 21 ditu gaur eta ostirala da ongietorri bigarren kafera.
Zuekin Mai Gorostiaga, Rosetti Pozo, Amsel Gold Raceetik orainik bueltatu gabe hortxe dabil azken bihurgunean galduta Tadei Pogačarren azken metroeak kontakizunean, ez da gizartan ibili den. Arratxaldeo, bizka bat aparkatu nire motorra liburutegi baten ondoa liburu eguna datorrelako! Asteburu pasa ez dakigu nora doan, edo akaso gero kontatuko digu baino libururen bat eramango du maletan, edo akaso hortxe esku artean dauka. Goiuri Ezeiza Arandia, arratsaldeon. Arrastion. Ui, ze mistika. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio, Elurbide gaur bigarren kafeak 571 du, arratsaldeak 4:04 minutu, apirilak 21, Saturnok ez dakigu zenbat eraztun, ze batzuk deskubritzeko izango dira ziur, eta zuek deskubritzeko duzuena, gaur urrengo 2 orduetan hementxe bigarren kafean, gertatuko dena, ongietorri, naiz irratian zarete. Think maybe you love me now, baby, I'm sure. And I just can't wait till the day when you knock on my door. Now every time I go to the neighbors, gotta hold myself down. Yeah, 'cause I just can't wait till you ride me, you're coming around. I'm walking in sunshine. Oh, I'm walking in sunshine. Oh, I'm walking in sunshine. Oh, and don't it feel good? Hey, don't it feel good? Jazzistik taldearen bertsionekin, Walking on Sunshine kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa, edo abiatzen ari gara gaurko saioa, baina ezertan hasi baino lehen behar dugu Goiurik bere ordenagailuko mikrofona muteatzea, bestela instream jarrean entzuten dutenek, streaming entzuten dutenek, bi bider entzuten dute. For the weekend, not back for a day. No, no, no. I said, baby, I just want you back. Eta gaurko saioa abiatzeko Mai Gorostiaga Pozok kontatu beharko digu zein den bere maite duta. Bi ditut, alda? Daitu, maite dut bat eta maite dutez. Hasiko naiz maite dutez ezarekin. A ber, atzo ikusi nuen sare sozialetan edo, aldizkari digital bateko titular bat, ez? Liburua, nazioarteko liburuaren egunaren arira, titularra hoxe zan. ¿Cómo conseguir que Alexa cuente cuentos a los más pequeños por el día del libro? Eta benetan, izugarrizko etxekolanak gauen, ez dutia lorik egin, pentsatzenea Alexak puin kontalari bihurtzen zela gauero umei kontatzeko, eta bernun gelditzen zan, ez dakit umen gurasoen arteko begirada, konplizitatea, kimika, magia, zeren Alexa bihurtzen bada ipuin kontalari, gero lo egin dut, porque azkenean pentsatu, igual urrengo ostiralean, bigarren kafea etortzeko ipuin kontalari bat, egon bidatuko diot, Alexari. Alexa etorriko da? Eta elkarrezkatu. Gonbidatu dut, ez dakit etorriko dira, ez, baina ondo gongo zen, ez? Alexa etortzea ipuina kontatzeko gurekin. Eta, guain serio jartzen ari naiz, eta guain benetako maite duta. Maite dut gaurko irratsaioan ez izatea ipuin kontalaririk. Abai? Bai. Ara? Ezke liburu egunaren arira eta ia guztik lana daukate gaur. Bolo pilo bat antolatu dira liburutegietan eta inbestelekuetan, eta seinale ona, ez? Ipuin kontalarik lana baldi maukat eta denok okupatuta badaude, ez dakiz zergatik ez dugu proklamatzen, egunero liburu eguna izatia, ipuin kontalari guztik lana izaten dutela. Beraz, maite ditut ipuin kontalariei, liburu eguna, eta Alexa mesedez pilak jarri. Akaso egin marko genuke egunero martxoak 8,
egunero Bai. liburuaren nazioarteko Era eguna. bat ados. Bai. Ze martxoak 8 bueltan, hola, genero ikuspegi landu xamarra duten ikuskizunekin programatzaileek duten bapateko interes punta hori ere, aztertzeko meloia da, Bai, eta gainera, deitzen duzu ekainean edo, eta esaten dizute, baina hori antolatu genuen ja martxoa 8. Nola ekarriko genuke beste emakume bat, ez jain genuen. Mesedez. She's got Bette Davis eyes to turn music on. Bide batez, mezu asko dauzkagu gaur, norbaitek esan digu, aizue, adie, zingira aia da eta, ez horio. Ba, zingira aia, bai. Aia da, bai. Ez dakite hori esan ote dugun, horiotik gertu dago, baina aia da. Gauzak garbi. Ze aiaren eta pagoetaren eremu geografikoare oso da zabala. Eta hor, mugakide eta ez mugakide, ba, nahiko saltxa. Ba, hortxe, zingira aia da. Gero jakingo duzu gehiago, zingiran antolatu den asteburu osoko, pagoeta fest ekimen horren inguruan. Bestalde, Gorkak esan digu, kaixo, egingo duo bat goiuri. Ara? Aspaldiko Inigo gaur zurekin bidaiatuko dut, furgon, badakit Ander Zubillaga laguna ostiraltxon dagoela. Bide batez zorionak, egungarren ostiraltxoa du eta gaur ataun irratiak. Zorionak. Eta Gorkak dio, nire maituta da bidaiatzea, zego dozkaten bidaiatzeko, beti bakarrik bidaiatu dut, zuek esperientzia hori indezue normala da, ez? Bai. Jendeak ez du ondo ikusten bakarrik bidaiatzea, ni beti Madrila, Santio bidea eta abar kontatu zuen esperientziak. Laizter kontatuko ditugu, jarraituko dugu, Gorkak dio, ze zozketa da, irratin egon naiz okupatuta. Ba, zozketa, zuzenan entzun beharrekoa da. Horre bostetako boletinen bueltan. Baina, euskal abeslari, talde baten, lider edo izandako, edo frontman izandako, eta gaur egun bakarka gehiagotan ari den, musikaria handi baten inguruko, zozketa da, egin behar duguna. Eta beste zozketa bat. Eta beste zozketa bat. Gero zozketatuko ditugu... kontatuko dugu edo zu kontatuko? Bueno, hemen egon zaitezte arratsaldeko 5:00, ze online jolas bat egingo dugu, eta galderak asmatzen dituzuen artean, ba, erosketa politiki batzuk egiteko bono batzuk zuzkatuko ditugu. She's a spy, she's got Bette Davis. Zuk bakarrik bidaiatu duzu, mai? Askotan, Zuk bakarrik bidaiatu duzu, Goiuri? Bai, Nik ere bai, Gorka, baino gure esperientzia kontatzen hasiko bagina, gaur bidaiatzeari buruz hitz egin behar duen, benetazko bidaiariaren bidaia, nolabait, denboraz kanpo utziko genuke. Ze bakarri bidaiatzeak dauzkan esperientzia mordoarekin, hizketan hasi eta hemen luzariko ginateke. Baina, honek ideia bat eman digu, ostiralen batean, Angel Cuerdo, Josu Iztuetak, Agurtzane Belauntzarenek, Iñaki eta Maialenek, edo ezin duten ostiral batean, nola egingo dugu bidai saioa? Gure bakarkako bidaien esperientzia kontatuta. oso ondo. Abixatuko dizugu, Gorka. Nahi baduzu akaso zuet horrik eta zuk ere kontatuko dizkiguzu, Santio bidean eta bestelako bidaietan egin dituzu. Bai, arrazoia dugu Gorkak, esaten duenean, jendeak ez duela oso ondo ikusten. Egia da batzuetan hor aurre iritzi ugari daudela, eta bueno, hori kezkatzeko modukoa dela. Angel Cuerdo, atxaldean. Arratsaldeon, etzen nere maite duta, baina nik benetan maite izan dut bakarrik bidaiatzea. Orain ere, ez da, jan makro bidei bat izango, ez da? Baina sarritan, ez da, zure kabuz, mendira jun, zu, ez musikarik ez ezera da, zure barne mundu eta murgiltzeko ere, ez ze gauza politia da. Gau pasa egitearekin bakarrik ez, hemendian gau bat ez lo egin eta horrengo gunean bueltatzea, edo hiri batera joan eta horrengo gunean bueltaino bakarrik, horre batek, ez dakit, beharroiek asetzen ditu pixka bat. Bai, netzako gomendagarria ere izan liteke. Eta azken akorde hoiekin jarraituko dugu jazistik entzuten, ze benetan oso giro goxoari zeigu sortzen. Saio hasiera honetan, Goiuri, zei Zarandia, zein da zure maite duta? Oso urduri nago. Amatxo maitia. Nere maite duta da, gaur, apirilak. Ara? Ui? Gaurko apirilak 21 honetan, Tolosara, lehenengo sorbeltza iritsi dela. We were just friends, 'cause I miss you, baby. Afrikan eman duten negua, oso azkarrak direlako sorbeltzak, eta esaten dutelako, Euskal Herrian sekulako hotza egiten du neguan, gu bagoaz.
Eta orain izaten da apirila, erdialde, amaiera gutxi gora bera, urtearen arabera, bueno, txorien migrazioak aldatu egiten dira, eta ez da beti egun zehatz batean gertatzen, baino gaur lehenengo sorbeltza etorri da Tolosara. Eta nola dakidan lehenengo sorbeltza iritsi dela Tolosara? Hasteko egin dudalako lehioak irikita. Eta gaur goizean entzun dudan lehenengo gauza izan delako sorbeltzaren kantua. Eta esan dut, ez da posible. Iritsi dira dagoeneko, banekilako burrengo egunetan iristikoak zirela gutxi gora bera, izan daiteke eta badaukat mugikorrean aplikazio bat. Eta orduan zuk grabatzen duzu zatitxo bat, eta esaten dizu zetxori dena. Zetxorien kantua den. Bai. Wow. Eta esan dut, ez da posible. Esnatu, niri sorbeltzak asko gustatzen zaizkit, noiz bai ditz egin dugu hemen. Bai. Irratsaio Nire honetan. zalantza da, sorbeltzak egaldia eten du? Edo jaio berriaren egaldien jarraitzen zuen? Ez dakit, hori ezin dut jakin, ea den jaio berriaren egaldia doia sorbeltz heldu baden, baina entzun dut, eta entzun ditut horrela notatxo horiek, eta esan dut, ez da posible, izan daiteke, eta orduan korrika altxa naiz, mugikorra hartu dut, jarri dut, eta aplikazioak bai eztatu dit sorbeltza zela kantuan ari zena. Entzulen artean norbaitek sorbeltzarekin alako lotura edo harremana egiten ez badu, Inoiz Goiuri kontatu du sorbeltza gazteleraz benzejo, Bai? ez dakit frantzesez nola den, behiratuko dugu oraintxe, iparraldetik entzuten gaituzuenek ere, kaso frantzesez erresago lotuko duzuelako, baina da animalia oso berezi bat, jaio eta egan hasten den momentuan, lehen egaldi hori oso delako luzea. Ondo egan egiten kontrolatu arte eta lurrera iritsi eta berriz ere egan jartzeko gaitasuna duen arte, 3 urte igarotzen dira Goiuri? 3 urte egan. Egan hasten denean, ja ezin da gelditu 3 urte pasa arte. Eta barkatu, baino fokoa pizka bat aldatzen, zu pentsatu duzu naiz bait, Goiuri, lehenengoa etortzen dela zuk gauean lehioa irekita egiten duzunean, lo? Egia da. Agian horregatik iritsi da. Frantsesez da Martinet Noir. Martinet Noir? Bai. Beltzaren arrastori badago hizkuntzan, noa beltza da frantsesez, Bai. benzejon berriz galdu egin da. Bai, baina sorbeltza, Sorbeltza, bai. Martinet Noir. So in love, baby. What can I do? I've been thinking. Nire gaurko maite duta da, atzo, mendik irratitik atera eta ikusi nuen, espaloiaren bestaldean, karreteraren bestaldean, nirekin ikasitako neska bat. Ez dakit, 18 urterekin batxiergoa bukatu dugun ezkeroztik, inoiz hitz egin dugun. Akaso noizbait parrandaren batean, hombre, zemuz da balda, lagoren batekin da, bai, oso harreman justukoa. Baina halako estima izan diogu elkar, haurtzaro eta nerabearo hortan, oraindik elkar agurtzen dugula, ez dakit, ilusio bereziz, maitasun ondiz, irriparre batez, agur da. Nolabait, poste naiz, zu ikusteaz, ondo zaudela ikusteaz, naiz eta, akaso ezkaren kalerdian geratuko izketan galdetzeko zen muzgo den bakoitza, harremana pixkator geratu da nunbait, baina badago, eta berazen adibide bat, baina askotan gertatzen zaita, ez? Badago jendea garai batean kariño hori, maitasun hori izan diozuna, eta bueno, agur horretan badagoela, izandako harreman horren arrasto bat. Irriparre batean, keinuaren gorputz hizkuntza horretan, posten naizu ikustez baita nire, aio. Eta hori guztia begirada batekin edo keinu batekin egin daitekela. Eta polita iruditzen zait, gure iraganeko, harreman onoiek, nunbait aldatu dira, baina aldatuta ere, hortxe daudela. You will fall from my face. I'm addicted to you. Angel Cuerdo, zein da zure maite duta? Nik aipatu dut, ezta, maite dut hori bakarri bideetzena, etzen ere maite duta, nire maite duta dagordazuna duta, nazioarteko liburen egun horrekin, eta momentu enten nago irakurtzen Xabiraldekoaren Kijoten el Kongo liburua, ezta? Ni ez naiz izan, Kongo ibaian, baino zenbat disfrutatzen ari naizen, zenbat maite dut, gaueko momentu hortan, nere burua nola murgiltzen den Kongo ibaian liburu baten bitartez. Hau da, liburuek duten gugeu, beste mundu batera garraiatzeko gaitasun hori, bai? Arriskuri gabekoa, baina nola murgiltzen zaituen, hau da, ez dakizu zenbat disfrutatzen zenbat maite dudan momentu eta sensazio horiek
momentu honetan ez da izango dira, Xabiraldekoaren eskutik, baino beste dozen idazlerekin, ez da, ja benetan liburu batean murgiltzen zarenean, disfrutatzen zaudenen, eta horriak pasatzen direnen, da ezin dezunen libururi utzi. Bai? Asko maite dute sensazio hori, izugarri. Get enough, lost in your eyes, drawn in blue, out of control. Maite duta kontatu dizkizuegu, zuen maite duta kontatu ditugu, eta arratsaldeak 4:28 minutu pasatxo dituen honetan, eta gure estudiren ondotik turista batzuk pasadiren honetan, horre erdigalduta zebiltzan Tolosatik da begiratu gaituzte. Ara, abek zer da biltzamen mikrofonekin izketan, irratsaio bat egiten, bigarren kafea izena du, eta plazer baduzue, sartu eta entzun, eta bestela entzun uinen bitartez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bakarrik ala ez, bidaiatzera etorri gara, gaur ostirala da, eta ostiraletan badakizue, normalean ipuinetan eta bidaietan eta ipuinetan murgilduta egiten dugula bigarren kafea. Angel Cuerdo gurean da, entzun duzue dagoeneko, eta Angel Cuerdorekin Tunisiara goaz. Orain honetan uinen bitartez bidaiatzera. Angel Cuerdo kaldekoaren bitartez bidaiatu du literatura eta linina usaina duten orrialde horien bitartez, eta orain uinen bitartez eta zuek inguruan duzuen usainaren bitartez Tunisiara egingo dugu bidaia. Hor inguruan espeziaren bat balin baduzue eta pixkate Afrika iparraldera eramango bazaituzte, akaso iriki potetxoa eta usainak ere lagunduko dizue gurekin bidaiatzen. Tunisiara goaz, nondik eta nora, Angel, eta batez ere nola? Aipatu beharra daukat, bizan dudala estreinikoz oso momentu berezian herrialde arabiar bat, ezta? Asko jakingo duzue, Ramadanan gaur bukatzen dela, gaur da, ospakizuna handi bat, berez, nik neuk ez nekien, ezta? Baina momentuetan Espainian bertan, ezta? Musulmandar fededunentzako gaur jaieguna da. Berez, eskubidea osoa dute, eskolara, lanera ez joatekoa. Bai? Eta noski feste izugarri bat, gozoa konpartitzekoa, eta hementxe bertan uste Euskal Herrian aipatu dutela, 70.000 fededun biltzen dituena. Alaxe, guri sortatu zaigu Tunez bizitzea Ramadan garai bete-betean. Bai? Eta egunero entzuten genuen mezozan, momentu honetan Ramadanean gaude, bai? Tunez izan da, arabiar udaberria, nolabait loretu zuen lehen herrialdea, bai? Ni neroni egonda nengoen orain dela urte desente bertan, orduan momentu hartan bizikletaz egin nuen, oraingoan izan da familiarekin eta alokairuko kotxe bat erabiltz, beraz, bi moduak aipatuko ditut, izan ere, niri iruditzen zait, bizikletaz bidaiatzen, bai bakarri, bai taldetxoan abiatu nahiko luken edonorrentzat, eta batez ere, musulmandar, arabiar herrialden baten dela, tokiagian egokienetako bat. Bai? Aipatuko ditut arrazoiak. Bat, herrialde berez nahiko txikia da. Bi, oso anitza da. Bere txikitasun hortan, gauza eta, bentan eder,
eta anitzak dituzu bertan disfrutatzeko. Patuko genuke ez da, norbait, kanpotar bat Tuniziara iristen da, Kartago izeneko aeroportu galantara, eta behin bertatikan ez da, oikoena izaten da, Tunizian bertan, ez da, egun bat, bi pasa, zeingo genuke bertan, ez da, bat, noski, UNESCO babestua dagoen bertako zokoan murgildu. Tuniziako zokoa da, osoko modelikoietako bat, kalestuak, oso kiribilkatuak, nun zein dan ere gomendioa, sartu eta galdu. Nun baita aterako zea. Orduan, ibili, kalestu horietan, bertako, gune desberdinetan, hemen topatuko dituzu arropadendak, hemen espeziak, hemen bestelakoak, disfrutatu bertako, batez ere, ateak dira, sarritan Tunezen ibili denak, erakarriko zuen postale bat, bidaliko zuen argazki bat, bertako ateen argazkiak, bertako aldabarekin, eta, zoko oso berezia, posible baldin bada, seguro eskainiko dizuela, zoko itxia da, toki askotan, zoko horren, teiaturen batea, edo terrazaren batea igotzea, eta ez galdu aukera, behin goran, zokoaren beste ikuspegi oso desberdin bat ikusteko, batez ere, bezkiten dorre guztioekin, eta Ramadan garaian, gaina, bai alabai, momenturen baten ez berdin, beste batean hor txegongo da, almohazila, bere errezuko, otoiz guztioekin, ez da, bentan, netzako atmosfera berezia sortarazten duena. Tuniziak berak, beste osagai nagusienetako bat izango luke Bardo museora joatea. Bardo museoa da, segura aski, Egiptoko, museo nazionalarekin batea, ia Afrika osoan, biztitu litzeken, bigarren museorik oberena. Batez ere bertan biltzen direlako, Erroma, izan zen, kultura oso desberdinak pasadira bertatikan, Espainiarrak barne, baino erromatarrak bertan kolonia oso sendo bat finkatu zuten bertan. Eta orduan, bertan, aurkitu baitezke, erromatarrak ere zituzten etxeetan, eraikitako, batez ere, mosaiko aparten eredu desberdina. Joan Barreko museo horietako bat. Tunizia hiriburu hortatikan oso gertu dago benetan herri magiko bat. Herri magikoa dala Sidi Bouzid. Segurazki Mediterraneo osoan, egongo dira, ez da, Mediterraneoan, hiri aparta batzuk oso fotogeniko dienak, ez da, eta hau da horietako bat. Benetan, 5 metroekin argazkia, beste 5 metroekin beste argazki bat, daude argazki batzuk, seguraskona, Mediterraneo irudikatzuten argazki idilikoietako batzuk, ez da, etxe txuriak, ate urdinak, berrirore ate der, arabiar estiloko horiek, zoragarria. Horrekin batera, nolabait kultura murgildu nahiko bagenu, antxe bertan oso distantzi motzean, daukazu Kartago, garai bateko Kartagoren, gelditzen diren arrasto desberdinak, ez da, bertako anfiteatroa, termak, templuak, eta abar. Eta hori guztia oso distantzi motzean. Hori, Tunizia hiriaren inguruan. Behin bertatikan, esan dizuet, ez da, guk alokatu genuen kotxe bat, bertan kotxe bat alokatza benetan da merkea, pentsa ezagun, 20 euro ingurun, kotxetxo bat alokatu dezakezula, non nahikoa da, noski, ez balin badezu, murgildu nahi, Saharako, bertako dunetan, barrena. Baina bertara gerturatzeko ere nahikoa da kotxe simple batekin, kotxe merke batekin. Barderatzeko noski ez, baina gerturatzeko bai. Orduan, momentu enten familian, guk alaxi indeu, ez da, emaztean, ineu, eta 3 seme alabakin, kotxe merke bat alokatu, eta bagoaz Tunizeri buelta ematea. Badago ruta nahiko markatu bat, dala ezkenen handi bat egitea, eta bizikletaz ere, antzeko zerbait egilitekena, ez da. Azkenen, distantzek ez dira oso luzeak, eta, aipatuko dutuko txiki bat, ez da, txirrinduan bidaiatu nahi dunak, dauzke bi aukera, bat, sendo eta burugor ekin, zure txirrinduko, eguneroko jarduera horrein, edo, kilometrotxo batzuk egin, haizu, bero gehiagi egiten du lan, nekatutan nagoela, autoestope egin, eta zorionez, Tunizia oraindik ere bada herrialde horietako bat, nun autoestopa egin daiteken, egiteaz gain, jendeak gelditu egiten zaitu,
eta etzaile inolaz ere inporta txirrinduarekin batea egotea, ezta? Kargatuko dute pick-up batean edo txirrindua atzean, eta venga, eta eramango zaitugu. Zein da autoestopa egiteren bigarren abantaila, bai? Kilometro batzuk aurreratzeaz gain, nolabait esortzen dela oso kimika polita. Eta kasu askotan, edo gehiengotan ez balin bada, izango zara, pertsonari baldin bai dijoa, bueltan bere etxea, gonbidetu egingo zaitu, bere etxean, edo bere atarian, gaua pasatzea, bertan, afaltzea, eta ni daukadan, bidaietako anekdota horietako bat, izan zen oso intxata, bizikletaz bidaiatzen eginen, ni neu eta beste bi lagun, eta gonbidatu gintuzten, horrelako egoera batean, etxe baten, gaua pasatzea, eta afaltzen geundela, atera ziguten sekulako platerkada handi bat kuskusa, eta, oi asko zati batzukin, eta zenbait barazki, eta abar, ezta? Ze goxoa. Goxoa, baino nik ez dakiz ze bota, izugarri pikantea. Ai, ba. Izugarri pikantea. Eta gau, guk, nolabait, eskertu nahi genuen, bentan jan nahi genuen, zati, ni naiz, garei bateko itxuroitako bat ezita izan naizena, plateran dauna bukatu egin behar da, eta ezin, ze sufrimentua, ze neharmalko. Karo, eskez, gaude ohituta horrela hain bixilak dian platera jatera. Eta orduan, beti guatzen geha, hiru lagunok, jan nahi genuen, nolabait eskertu nahi genuen eskenitako guzti horri, eta ezin genuen jan. Orduan, beti guatzen geha, bitxikeri hortaz. Ez da, orduan, horrelakoetara prestatuta egon gaitezkela. Kotxekin jarraituko dut, edo biziketarekin, ez da, behin Tunisetik ateratzen garenan, daukagu noski Mediterrane osoa. Jun gaitezke, iparraldeko kostaldetiken hasiera batean, edo hegoaldera. Iparraldera joko bagenu, hortxe dauzkagu, Bizerte, Tabarka, kostaldeko herri, benetan ederrak, denetan nolabait aman komuna da noski mezkita, eta mezkita nagusia noski, eta mezkita nagusien inguruko bazokoa, Tunisen antzeko hortan, tamaina zagian txikixego izango da, baina ez dago antzekoekin, gero otomandarrek eraikitako gazteluren bat, nun gaztelu hori, azkeneko eredua otomandarrena da, baina aurretiken izango zan arabiarra, aurretiken izango zan espainola, aurretiken izango zan erromatar jatorrikoa, orduan, historia hondikoak nun kultura batek bestearen ondoren egin duna berreraiki eta berreraiki, ez da? Hegoaldea joko bagenu gauza bera. Aipatuko ditut, izen klabe batzuk, ez da? Hegoalderako bideotan izatetala norantza oikoena, Jamamez bat, irudi benetan ederra, antxe, ondartza, eta ondartzaren inguruan, aipatu dugun otomandarrek ereikitako gaztelu eder hori. Urrengona izango zen monastir bea, daude, Suse, monastir, hiri benetan ederra kostaldekok, non, aipatuko genuke momentuetan ze garaietan jun bertara. Aste santu bentan dira momentu oso egokia beroa pasa ez balima dugu nahi. Klima egokia. Baino kostalde nahikoa izetxua, beraz, bainatzerako orduan eta oso usarta ez balin bazea, eta uraren freskotasunak ez balin badizu kalte egiten, hortxe egongo da. Zer da klima egokia? Ze temperatura? Klima egokia izango genuke, Tunisian, 20, eta hegoaldean Sahara ingururtan 30 gradu inguruko da. Bidaiatzeko zoragarri. Baino txorako bagian fresko, ez da? Beste aukera zein da, udaran joatea. Udaran, bainurako eta kostaldean egoteko, asko ze klima egokiagoa, baino jungo bagina desertu aldea, batez ere eguerdi arratsalde bitarteko orduoitan bero gehiegi agian. Orduan, hoi norberen arabera. Behin, kostalde hori eginda, nik gomentuko nituzke, baita ere barnekaldean gelditzen diren, besteen, toki bereziak, ez da? Bat, izan gutzeke Kairouan. Naipatu dugu, Ramadan garaian junginen bertara, eta Kairouanek dauka, da hiri zaintua, da bosgarren hiri zaintuena, musulmandar erlijioarentzako. Bertako Medina, mezkita ingurunea,
da zoragarria, batez ere mezkita. Mezkita, ez da mezkita arrunt bat, bai, batetikan hartu zituzten inguruko garai bateko herri erromatarreko zutabegu asko eta asko, hobetuen mantentzen zirenak, orduan, eraiki zuten mezkita zutabe guztiek erabiliz. Orduan, ikusten duzu, garai desberdintago Kartagotarren, Feniziarren, erromatarren zutabeak, nasketa oso eder batean mezkitaren oinarri bezala. Bezetiken Medina. Medina da, berriro ere, pareta txuriak, bertako ateak, oso ingurune ederra, hain hiri zaintua izan da, tartean aurkitzen dira palazioak, eta palazio batzuk bertan oso ondo mantentzen direnak. Orduan, aukera handiak ematen dituen hiria. Bezetiken daukagu Elhem. Elhemen daukazu, historian eraikia izan den bigarren zirko erromatarrik handiena eta momentuan hobetoen mantentzen dana. Momentan hiri nahiko txiki bada, bertara iritsi eta ikustea oso ondo mantentzen dan zirko erromatarra, ikusgarria. Olaxe, jute malinbagia poliki, barneratzen, noski, iritsiko gineke, jungo gineke desertu aldera gerturatzen. Desertu alderako bide hortan, ja topatzen gara, norbait baldin bada, Star Wars edo las galaxiaseko jarraitzaile sutsua, pentsatu behar dugu, pelikula ontako, Tatooine planeta, dagoela oinakota, Tatooine izeneko hirian, non bertako berotasun hotzaren gati babesteko eraiki zituzten etxeak lurrazpian. Hori alde batetikan, eta bestetikan nola lurrazpian zeuden, etxaientzako ere zin ikustezinak. Oso gertu egon bitarte ez ziren ikusten. Orduan, Steven Spielberg eta beste hainbat, zinema zuzendari, gelitu zen buziz maiten minuta eraiki mota hauetaz, eta Tatooine planeta, dago oinarrita bertako trogloditek eraikitako etxeetan. Hau da, bentan bereitako asko oso ondo mantentzen dira, kasar izena dute, eta, bada alde batikan, zinemaren mundua murgiltzeko aukera bat, eta benetan beste etxe mota batzuk ikusteko aukera, ez da? Orduan berriro aipatzen enez, erromatarrak, trogloditak, mezkitak, oso anitza. Gero netzako, benetan, balin badago toki magiko bat, izan barko luke noski, ja desertua. Desertuaren barruan, Maroko baditu, Saharako desertuaren barruan, badago, desertu bat, Saharakoa, oasi bat eder, ezin ederragoa, eta barruan dituena urte hermanetako putzu bat. Orduan zaude bertan, agian kosta balin bazitzu bertan haino iristea, hau da, uraren beharrean balin bazaude, bertan igeri egiten, oasiaren barruan, desertuaren ateetan. Orduan, han osoikoa da noski, ez da, bertara irista kosta egiten da, nahiko urrun dago, baino, behin bertan, egin nahi duenak, ez da, oiko, dromedario irtera, kuadetan ibiltzea eta bar, ezin hobeto izan ere, denek eramango zaituzte desertuaren erdian topatu zuten fortaleza erromatar batetara. Bere garaian erromatarrak eraiki zutena nolabait, batetikan komertzio aldetikan eta baita ere segurtasun aldetikan babesteko beraien imperioko mugak, hegoaldeko bereber tribungatikan. Orduan, toki oso kurioso, batetikan esan dugu, oasia, urter maloiek, oasiaren barruan, duna oso ederrak, eta batetikan historia romatarrena, ez da? Hau da, Gilani, Sardilani izena du oasi horrek, eta, edozein gidartzen dugula, horko markatuko digute, bertaraino iritsi beharra dago, aipatu dut, edozein kotxerekin iritsi daiteke, eta bertan gomendagarria. Gure handi horrekin jarraituz, gerturatzen jungo gineke, oraingo honetan, ja, Argeliarekin muga egiten duten bertako mendi ingurunetara. Berriro aldatu iten giroz, mendi ingurunea da, mendi ingurune oso desertikoa, bertara iristeko dauzkagu berrirore gatzagak, ezkeren, desertuak, bertako itxasoak urtzen juntziren inean, gatzagak elitu ziren, eta askotan entzun izan dugu espejismoaren irudi hori,
modu erreal batean, bai ala bai ikusteko aukera ematen duena. Bai? Azkenen, desertuak ematen du espejismo hori edo ikusteko aukera, baina gatzaga baldin badago, gatzak egiten du islada txorrekin, bai ala bai, ikusiko du, bai, ikusten duzu, hortxe urgunean bada ura. Eta jutezak gerturatzen, eta kabo ura. Bai? Orduan oso toki kuriosoa, gatzaga guztiak pasata gero, iritsiko gineke Argeliako mugaraino, eta dauzkagu mendiak, mendi lehorrak, eta tartean oasiak. Eta hemen ere oasi, dira osei, tozeur izena zonalde guzti horrek, betan oasi ederrak, berriro ere, beraien ur saltotxoarekin, eskertu egiten da, zure, orain momentu honetan, 30 gradu, udaran 40 zerbait gradurekin, ur freskoetan murgiltzea, bai, eta batez ere ingurunea, ezta? Arroi hori, palmerondoak, eta ura. Eta gero, inguru hortan sortzen da magi hori, ezta? Tarteka, garei bateko beraien etxe abandonatuik sortzen duten, ezta? Irudi magiko hori, herri abandonatu bat, ez denuek esango Machu Picchuren antzekoa, baina, antzeko irudi batekin, ezta? Orduan, palmerondoa, arroia, uraren bidea, eta herri abandonatua, bai? Netzako bentan gustagarria. Bueltako bidean, nolabait, gerturatzen junko bagina Tunisiara, bai? Berriro topatuko gineke, mugaik ez zuten erromatar herri desberdinen arrastuekin, bai? Daude desente, bai? Bakoitzak, mantentzen du, erromataratea, templua, eta abar, bai? Baina badago bat bereziki, douga izena duena, wow! Bai? Lehen epatu dugu Machu Picchu, hau da, nik inoiz ikusi dudan erromatar herriren arrasto ederrena, bai? Hau da, benetan, dago oso toki ederran kokatuta, bai? Inguruko, belaze, gari lautadakin, olibondoak noski, eta nola utzi zuten herria, eta nola mantentzen diran bertako templuak, aipatu ditugu, templu desberdinak, eta batez ere kaleak, termak, eta abar. Hau da, oso asko konparatu daiteke Machu Picchu batekin. Eta beste abantaila bat, Machu Picchu bat, baina praktikamente jenderi gabe. Baina, pentsau, bakarrik gaudela, horren toki magiko batean. Horrek esperientzia guztiz aldatzen du. Bai, bertan zaude, zure kabuz, galtzezea bertako, arrasto, templu izan zitzezken horien artean, etxezar, eta sentiarazen zaitu, ez da, erromatar gareitara bueltatuko bazina, nik askotan epatzen dut, ez da, denboren makina eukiko bagenu, ez da, ikusteko bertan nola bizitziren bertan, izango zala bertan zerbait aparta, baina, kasu honetan ematen du, denboren makinari gabe, irudi bat edo bentan ikustekoa ze izan zitzeken garei batean, bai? Hori nolabait bidai aldetikan, ezta? Eta gero aipatu dudana, momentuan bizizan duguna dela Ramadana. Bai? Bere alderdi on eta txarrekin, ezta? Azken filan, Ramadanean zeuden, zorrotz betetzen ari ziren Ramadan bat, bai? Tunez nahiko herrialde irekia da, bai? Orduan, esate baterako, ezta? Emakume asko eta asko, ikusiko ditugu, belori gabe eta abar, bai? Orduan, lasai asko, ez da, bertara oporta juten direna, bainatzen dira bikinian, eta orduan, mentalidade nahiko irikia duena, bai? Baino, Ramadana, bereik ulertzen dute, noski, ospakizun erlijioso bat izateaz gain, nolabait, beraien gorputzaren garbitasun bat egiteko ere, bai? Ez da? Orduan, batzuk egingo dute, gehiago fede aldetikan, eta beste batzuk osasun aldetikan. Kontua da, nahiko zorroz betetzen dutela. Bai? Beraz, horrez esatezun, suposatzen zuen, goizeko 4:00 arratsaldeko 7:00 gutxi arte, 7:00 arte, jateko tokiren bat topatza, nahiko edo oso zaila zala. Bai? 7:00 gutxitan, zan momentu, eguzkia sartzen zan, almohazin ateratzen zan mezkitara, errezua botatzen zuen, petardo txoba botatzen zuten, eta hasi ziteken afari garaia. Momentu hortan, kaleak gelditzen ziren hutsak. Isiltasun totala. Bai? Ordu bete pasatzen zan,
arratsaldeko 8 inguru, eta hasten zan berriro jendea ateratzen kalera, denda guztiek irekitzen, gaueko 11 eta horrek batzun festa bazala. Bai? Ze giroa sortzen kaleetan, egunean zehar erdi lokartuak egon ziren kale hoiek, gauean ze bizitzatzen zuten. Orduan, bueno, da beste modu bat, beste egoera bat, bizitzekoa, herrialde arabiar bat, egunean zehar, nahiko itzalita, bidaiatzerako orduan, eroso, eta gauean, gaueko festarekin batea. Niri Marokon egokitu zitzaidan, Ramadana bizitzea, gure kasuan izan zen hegaldiak eta hartu, ez dakitez, hilabete asko lehenago, aurrezteagatik eta gauza horiek, eta ezinen ohartu, garai horretan Ramadana izango zela, eta bapatean norbaitek esan zuen, aizue, ikusi dut, guan gaudela, Ramadana izango dela, eta hori bidai, ze bitxi eta bai, eta taldean junginen eta batzuk esaten zuten, ze pena ez, ze dena desberdina izango da, eta beste batzuk, baina horrela ikusiko dugu benetan barrutik, eta aitortu behar dut, han egon ostean, eskertzen dudala pila bat, sentitzen dudalako bizi izan dituela 2 Maroko. Bi bidaia desberdin, bidaia bakarrean. Eta laxi da, gero gaina, batze gaueko hortan, ez da, nola geltzen ziren kafeteri guztia, jendea xixarretzen, eta benetan, beraiek ere, den argiztatuta, eta festakiro batean bezala, gaur egun ere, gaur bertan ere, beraientzako gau hau izan da bezala, ez da, festakiro bat, bai? Hilabete bat iraunduen, garbik eta sinismen prozesu bati, amaiera bat ematea, eta bertan, gauetan, jarretzen zuen izaten, ospakizun bat. Ze ona. Yo mine kabidi breu man milo man lenyan Aglo komanda am aglo koman female bulfate Afrika Ici ou ailleurs la paix crie du bonheur Esango bazenite orain ez, duela ordu bete. Goiuri idatzi, bisitatu nahi dituzun urrengo 3 herrialdeak. Ziurrenik enuke Tunisia esango, ez dakitez, aurretik baditu dalako, Egipto ikustea gustatuko litzaik asko edo Kuba ikustea edola, baina Angel entzun da gero. Aldatu dizu pixka bat. Aldatu zait guztiz zerrenda. Aste bete, 10 egun, 2 aste dituen pertsona batentzako benetan toki zoragarria. Eta euskazulako gauza pilo bat oso distantzi txikia. Oso. Eta aipatu ditugu desertuak, aipatu ditugu trogloditak, aipatu ditugu arabiarrak, erromatarrak, feniziarrak, kartagotarrak, eta dena, ordu terdi 2 ordutako distantzi batetik besterakoa, ez da? Eta baten, 2 ordu pasa dira, ostras, hemen benan zerbait oso desberdina daukagu. Nik ezagutzen nuen, ez da? Ni oso erakarritan nengoen Tunisiaren gatik, eta guztetuko litzake, jendeak bertara joatea, eta hala da. Badaude beste herrialde bat, asko deitzen diote Tunisiari Maroko light bat. Netzako ez da Maroko light bat. Bada Maroko bat, Maroko handia da azkenen, denso xeua, komprimatu xeua, bai? Maroko.zip. Hoi da. Aizu, Angel, nola erabakitzen dezuen ora joan? Horrelako familia bidaietan, ez? Referenduma egoten da etxe? Hori da, norbaitek erabakitzen du edo denon artean adostu beharkoa da? Kalitatezko botoa dago? Egokien izango niteken noski kalitatezko boto bat egotea, denon artean ondo eztabaidatzea, baino errealitatea da, nolabait nik eukitzen dola zerrendatxo bat, eta baditugula, ez da, aste santua, 2 aste ditugu, orduan distantzi motzean, udara, denbora desentez gehiago dugu, ez da, guazen aprobetxetan bidai luzeago bat, toki urgunago batea egiteko, nolabait, erabaki horik hartu izateko baita behar duzu informazio gehiago da. Beraz, fio dira zure irizpidea, horrean. Oraingoz, baino beraiek
Bueno, sarritan ez da... Seme-alabek zatin dute, Angel? Eneko 17 behar ditu, Aimarrek 16 ingo ditu, eta Naroak 11. Bai? Orduan, azkenen beti nahi dugu bizizan ez dugun hori. Bai, neri askozek, herrialde guztiak dira interesgarriak, eta dene dute bere ekarpena noski, baino nei askozek ekarpen gehiago egin izan didate Afrikar herrialdeak, Asiar herrialdeak, ezta? Ok gehiago jotzen dute, ez dakit, guagian gutxiago joan izan dugalako, deitu herrialde okzidentalizatuagoetara, bai? Ezkeren, zenbat buru, hainbat aburu, bai, netzako Tunisiak eskaini didana, Marokoko eskaintzen dizuna, Egipto beak, Afrika korokorrean, eta ez hori bakarrik, herrialde okzidental batean topatu dezakezuna, seguraski hemendiken urte gutxi batzutara ere, antzeko jarraituko du, bai? Etiopia batek bizi duen egoeragatikan eta damakin aldaketaren gatik eskaintzen dizuna, bagian hemendik 20 urtera ez da gauza bere izango, bai? Neri horrelako herrialdeek tirasko egiten dira. Alaikum salam, bienvenue au souk de Marrakech. Guk musikarekin bidaia egin dugu Tunisiatik abiatu, ondoren jetxi gara pixka bat Afrikako hegoalderuntz, eta orain bueltan goruntz Tunisiara ez, Marrakexera, eraman gaitu musikak, Marrakexeko zokora, tira, gaza guztiak ere esan behar dira, iparraldeko Afrikako musika joerak ere, ez dira inezberdinak iparraldeko herrialdeen artean, eta hor patroi ritmikoak eta nahiko antzekoak dira, beraz ez gaude ingalduta naiz eta kantu honek Marrakexeko zokoari egiten dion kantu, Nik ere emaitzean, ez da, musika, kultura, amesten duenarentzat, eta gustoko duenarentzat ere, daude bi jaialdi, bat, duzeko festivala, erakartzen dituena, batez ere, Sahara inguruko tribuen kulturak, dantzak, ospakizunak, zaldi lasterketa, darbedario, lasterketak eta bar, benetan, aukera duenak, ospatzen den garaian jutekoa, oso gomendagarria, eta bestea, gehiago musika arabiarragoarekin erlazionatuta, bai? Eta okzidentala bera ere bai, Kartagoko anfiteatro erromatarrean ospatzen den jaialdia, bai? Bai bestea, bentan oso gomendagarria, eta gero baita ere, zirko erromatarrak beak ere, antolatzen ditu bere jaialdiak, bai? Orduan, ze eszenatoki hobea, garai bateko zirko erromatarrean, kulturaz, musikaz, antzerkiaz, gozatzako aukera baino. Ángel Cuerdo, salam aleikum. Salam. Alaikum salam. Eskerrik asko Ángel Cuerdo, datorren ostiralean ez, hemendik kurtsu bukaera baino lehen egingo dugu beste hitzordu Angelekin, baina horreratu nahi dizugu laizar jarriko dugu lan martxan dutela, kurtsu amaierako, iragua jaitxialdi, bazkari, iluna bar, dagokion hori antolatzeko. Hori ere, uinen bitartez bakarrik ez baizik eta zuzenean bizitzeko. Eskerrik asko Angel, izan ondo. Berdin, ondo izan. Keep calm and bigarren kafea. Eta arratsaldeko 5 eta minutu bat pasatxo ditugun honetan, atzerapen puntu batekin barkamen eskatuta, arratsalde on Oiane Ozaetari Naiz Irratiaren estudio zentraletatik. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon danoi, nazioartera begira jarri behar gara. Dominik Raab Erresuma Batuko lehen ministrorde eta justizia ministroak dimisioa eman duelako laneko jasarpena egotzita eta bere kasua aurrekari arriskutsua dela adierazi du. Alex Txalkek ordezkatuko du justiziako titular gisa eta Oliver Doundek lehen ministrorde gisa. Raaben karguak beraz bi lagunen artean banatuko dira. Alde batetik Alex Txalkek orain arte defentsako estatu idazkaria zena justiziako titular berria izango da eta Oliver Douden presidentziako ministro karguaren antzekoa betetzen duena lehen ministrorde berria. Sunak elkarteko bozeramaile batek ostiral honetan baieztatu duenez, 26 urteko Txalk Txelteman Ingalaterrako barrutiko diputatua da 2015-etik eta 2022ko hauteskundetan alderdi kontserbadorerako lehen ministroaren hautagaitza babestu zuen. Eta Oliver Douden orain arte Lancaster dukerriko kontsailerra
lehen ministrorde izendatu dute. Biak dira Sunak elkarteko hurbilen dagoen zirkuluko kideak eta tristura handia adierazi du alderdiaren eta gobernuan dituen aliatu estatuenetako bat galtzeagatik. Rabi buruzko susmoak kanpo arazoetako ministro zenekoak dira, baina ikerketa 2022ko azaroan hasi zen. Lankide hoiek larderia egoerak eta formatzarrak kontatu zituzten, eta hori idatziz geratu da Rab eta Rishi Sunak lehen ministroaren gaineko presioa areagotu duen txosten batean. Eta bestetik Argentinara egingo dugu salto. Alberto Fernández, Argentinako presidenteak, kargurako hautagaiez izatea erabaki duelako. Agintariak aitortu duenez, urte hauek ez dira garai errazak izan, eta orain primarioetan peronismoa biziberritzearen alde agertu da. 2019ko abendutik da Argentinako presidentea. Komunikatu berean Fernándezek batasuna defendatu du, barne kritiketatik haratago, herrialdeak bizi duen egoera ekonomiko gogorraren erdian. Fernandezen esanetan ez du inoiz anbizio pertsonalik jarri multzoaren beharraren aurretik, eta bere militantzia politikoaren hasiera eta Argentinan diktadura amaitu zenetik igaro diren 4 hamarkadak gogorarazi ditu. Gobernualdi berriagoak ere aipatu ditu, hala nola Mauricio Macirena bere ustez Hego Amerikako herrialdearentzat egonezinaren zikloa izan baitzen. Primarioen prozesuan zuzenean inplikatuko dela agindu du, bere ondorengoa ere lankide bat izan dadin, eta eskuinak bere amets gaiztoa eta iluntasuna berriro ekarriko ez duela Argentinara. Onarte momentuz arratsaldeko 6etan itzuliko gara berriro ere informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Oiane Ozaeta, bagoaz aurrera, hementxe bigarren kafean, orainik ordu bete gai ugari kontatzeko astea amaitu harretik. Ez dakit zer den gozea, ez dakit zer den drama, ama, santxa alma, onartzen duguna da soilik gurea, arrakala zirekituetan gordea, betea dago nire hitzen zarama, bilduta daramatzatenak banan, poltsikoak utxik eta bihotza betea. Poltsikoak utxik eta bihotza betea. Arratsaldeko 5 minutu izango dira, 2 segundu barru, edo beto esan da, arratsaldeko 5 badira dagoneko, eta guk aurrera egin behar dugu Goiuri beste gai bat ezagutzeko. Eta galdera bat egingo dizuet. Bai. Zenbat maite duzue Amalurra? Infinito. Infinito? Zenik erantzuna argi daukat. Nik asko. 3 aldiz asko. Horregatik, Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeak online jolasaren 3. edizioa abiatu du. Esnatu izenburupean, planeta zaintzeko, esnatzearen eta individualki zein kolektiboki ekitearen beharra, azpimarratu nahi dute, erakundea osatzen duten 85 kideek. Su espuma me abraza, debajo del mar siempre estuvo mi casa, aunque a veces me abraza la fuerza con que el oleaje me agita las alas, el hambre y las balas, el miedo y el ansia. Jolasaren bitartez, mundua eraldatzeko egin ditzakegun ekintzak ezagutu ditzakegu, edo kontsumo arduratsurako tresnak eskuratu, edo planetan gertatzen diren giza eskubideen urraketaz jabetu. Beste era batera esan da, esnatu egingo gara. Bajo tu horizonte que no hayan besado mis ganas. Aski diren Pasaden urtean jolasten aritu ginen, eta gure artean lehia txiki bat piztu zenez aurten berriro ere jolastea erabaki dugu. Horregatik, Pilar Oronoz, Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeko bozeramaileak gonbidatu dugu. Ea erantzun batzuk txibatzen dizkigun. Arratsaldeon, Pilar. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dut ustezu hemen erantzunak txibatzera etorri zarenik, ez da Pilar, Goiuri tranpatan ari da. Bueno, lagunduko dut, pixka. Bai, bueno. Pistak behar da, emango ditugu. Bai. Gaur abiatuko da Donostiako giza eskubideen zinemaldiaren edizio berria, eta urteak dira Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeak lan egiten duela zinemaldiarekin. Zer eskaintzen dio zinemaldiak erakundeari eta zer erakundeak zinemaldiari? Zergatik hartu eman hau? Bueno, lotura izugarrizkoa da, ez? Kultura da erramienta bat oso potentea, mundua hobetzeko, bai?
Orduan, zinemaren bidez, irudien bidez, istorio pertsonalen bidez, lortu dezakegu aldaketa oso handiak pertsonengan eta egiten ditugun gauzengan, nola bizi garen, orduan kultura da beharrezkoa mundu hobe bat eraikitzeko. Eta, koordinakundean hor gaude, giza eskubideak ere defendatzen, bai gure hurbiltasunean, bai urrun dauden pertsona eta komunitate hoiengan. Orduan lotura da oso estua, bai. Zinemaldiko eskuorri ofizialetan agertzen den QR kodea eskaneatuz jolastu daiteke sortu den zuen jolasaren 3. edizionetara, baina Donostira gerturatu ezin duenarentzat badago web orrira sartzeko beste modu bat, ezta? Bai, begira, zinemaldiaren web orrialdean bertan ikusiko dute irudia, da hartza txuri handi bat, kartelan agertzen dena, orduan hor dago sartzeko modu bat. Gero, bigarrena da koordinakundearen web orrialdea, orduan jartzen badugu Euskadi koordinakundea, berela aterako zaigu helbidea, eta azkenik ere nik probatu dut, eta jartzen badugu esnatu 2023 utxune bat eta jolasa, bai? Hor ere aurkitzen dugu berehala. Zen izenak, jolasak dauka izena esnatu. Orduan, esnatu, aurtengo urtea, utxunea eta jolasa. Orduan, 3 bideo horietatik aurkitu dezakegu jolasa. Guk badezpada, hemen txatean jarri dugu esteka, entzuten ari direnak sar daitezen, eta guk ere sartu nahi dugulako, ze esan bezala, lehen urten hola lehia txikia egontzen gure artean, pikatu ginen pixka bat, eta aurten ere jolastu egin nahi dugu, baina jolastu aurretik galdera hau ezinbestean egin beharrekoa, ez? Zergatik formatu hau, zergatik jolas bat? Bueno, alde batetik, beti gaudelako modu ezberdinetan pentsatzen, ez? Nola iritsi jendearen gana, jende gaztearen gana ere, ze bide berriak ditugun, ez? Orduan horrela hasi ginen frogatzen tresna hau. Eta ja urten 3. edizioa denez, daukagu esperientzia hori, eta esperientziak esaten digu iristen dela, jendeak jokatzen dula. Eta orduan horregatik, mantentzen dugu modu hau, bai. Badakigu pasaden urtean arrakastatxo izan zela, azkeneko egunean zuekin hitz egin genuelako. Aurten, pentsatzen dut, feedback hori esperoko duzuela, ez da? Parte hartze aldetik eta? Bai, martxan jarri zen jokua 13, apirilaren 13. Eta aste honetan bilera bat izan genuen ostegunean, eta 300 pertsonek parte hartu dute. Orduan, maiatzaren 21 arte daukagu denbora jolasteko. Orduan nik uste dut 200 pertsonak edo erabili dutela. Orduan, animo eta guk ere erronka hori daukagu, gero eta jende gehiagora iristea, bai? Hemen kontatu behar dugu jolasa hitza aipatuta agian norbaitek pentsa dezakela, ez dakit ez, txorakiri badela edo txikikiri bat, baino ikusiko dugu orain jolasten dugunean oso modu ona dela azalpenak lortzeko, ez? Zuk erantzuten duzun bakoitzan badagoelako azalpen bat. Bai, azkenean datuak eta informazio oso zorrotza ematen da. Zeren esaten dezun bezala, azkenean krisi klimatiko batean gaude, oso egoera larrian, joan den udan bizitu genitun, berotasun egun osko eta asko temperatura oso altuekin, orain konturatzen ari gera zeuri gutxi egiten ari duen, orduan, gaia oso larria da, eta gure joera eta jarrera eta bizitzeko modu aldatzeko azkenean informazioa behar dugu, datuak behar ditugu,
konturatzeko ze gertatzen ari den. Orduan, modu entretenigarri eta divertigarri batean egiten dugu, baina esaten duzun bezala informazioa emanez. Ba, oraintxe pantailan ikusiko duzu, jolasaren, behintzat streaming bitartez jarraitzen gaitu zuenok, gidatzen ari bazarete, mesedez ez hartu mugikorra. Gero gelitu bazter batean. Hori da, gero etxean, berriro entzun irratsaioa badakizu eta bigarren kafea gero entzun gai egoten dela streaming plataformetan, baina ikusten ari bazarete, jolastu gurekin eta hementxe pantailan ikusiko duzu, galderetako bat, eta ea Mai eta Inigo asmatzeko edo ondo erantzuteko gai zareten. Ze galdera honakoa da. Zenbat CO2 isurtzen duzu atmosferara Bilbotik Lanzarotera egan egitean, horren parekidea den zerbait aukeratu behar dugu. Hau da, bombilla bat 2 astez piztuta izatea, 5 minutuko 30 dutxa bero, hozkailua 12 urtez piztuta edukitza, edo globo aerostatiko batean bidaia egitea. Zer da gutxi gora bera Bilbotik Lanzarotera egen egitean isurtzen duzun CO2-aren parekidea? Nik garbi daukat. Nik ez daukat garbi, baina esango nuke C. Nik ere C, hozkailua 12 urtez piztuta izatea. Orduan hortxe sakatuko dut? A ber, ze pasatzen da? C. Horra, bigarren kafea, puntu txiki bat zure markagailurako. Ondo. Baina benetan ez alda izugarria. Hegazkinez bidaiatzeagatik sortzen den CO2ak izugarri eragiten dio klima aldaketari. Herrialde pobretuek jasaten dituzte haren ondoriorik larrienak, beraiek berotze globalaren ia eraginik bat ere ez dutelarik. Ondorio horiek milioika pertsona migratzena behartzen dute. Eta horietatik 80% emakumeak dira. Eta beren lurraldean bizimodu jasangarria antolatzea eragozten diete. Beraz, badakizue, 12 urte. Izugarria da, Bidaiatu erantzunkizunez, 10 euroko hegaldia bera ere garestia da. Eta zenbat hegazkin egongo dira momentu honetan airean. Egia, bai, pila bat. Hauxe galdetu diegu gure jarraitzaileei, gure sare sozialetan, eta oraintxe sartuko naiz gure Instagram kontura, hortxe galdera egin dugulako, eta ikusiko dugu ea jendeak ondo erantzun duen, eta erantzun dutenen artean, saritxo bat daukagu. Beraz, igo musika mesedez inigo, aztertu egin behar ditut eta erantzunak. Tira, horren entzule orduri dago, nik parte hartu dut, saria neria den jakin nahi dut, hortarako konektatu naiz eta hemen gozai, lasai, hartu patxaraz. Goiuri azterketa lanak egiten ari dela. Izan ere, ikusten ari naiz, gure entzule guztiek ez dutela asmatu, Askok bai, baina guztiek ez. Eta noski, horiek saritik kanpo geratuko dira. Zekuk nahi genuena zen, zuek asmatzea, galdera hori, zenbat CO2 xurtzen duzu atmosferara, Bilbotik Lanzarotera hegazkinez joaten zaren bakoitzan. Aitortu behar dizuet, oso entzule finak dauzkagula, eta gehienek asmatu dutela. Lord above for mercy, help me in this place. I went down to the crossroads, I tried to fly a ride. Down to the crossroads, I tried to fly a ride. Nobody seemed to know me, everybody passed me by. Bueno, barkatu, baina gure komisario sistema guztia kafe hartzera joan da eta bueltatu da eta orain txari ziren azozketaren zilegitasuna eta zintzotasuna bermatzen, ondorioz Goiuri badaukagu garaia. Bai, badaukagu. A bildua, Jesus _Elorriaga.
Beraz, Jesus, zuretzako bidezko merkataritzako erosketa bonu bat, eta xehetasunak bidaliko dizkizugu, baina horixe saria zuretzat. Pilar, zer iruditzen zaizu hain entzule finak dauzkagula eta gehienek asmatu dutela? Jo, izugarria, ez? Nik uste dut jendea nahiko kontzientziatuta dagoela, ez? Benetan arduratsuak gero eta gehiago garela, saiatzen garela informazioa lortzen, arreta jartzen dugula, ez? Ingurumenarekin lotutako informazioa iristen denean, orduan, behintzat, nik uste dut garrantzi hori ematen diogula, pausoak ematen ari gara. Eta sari horrek ere badu jasangarritasunarekin lotura, izan ere, erosketa bon hori gertuko merkataritzan oinarritutako erosketa baterako delako Pilar, eta horrek ere badu proiektu guztiarekin alako koherentzia eta noski horrek ere ala behartzuen azken urteetan bezala ez. Bai, azkenean esaten degula dena da zirkularra ez, edo borobila. Orduan zaindu behar ditugu prozesu horren pausu guztiak. Orduan gure saria ere iraunkortasunaren alde izatea gustatzen zaigu. Egin dugu guk galdera bakarra bota dugu, baina jolasak askoz gehiago dauzka, esan bezala hemen utzi dugu esteka zuek sartzeko, eta azaldu dugu, bestela ere nola sart zaitezketen parte hartzera, eta horretara animatu nahi zaituztegu, esnatu jolasaren bitartez, lehen urtean begiratu izan zen leloa, eta badirudi begiratzen hasi garela, baina behar dugu bultzada beste txiki bat oraindik are gehiago esnatzeko, eta horretan dihardute Pilarrek eta lankideek noski. Pilar, disfrutatu zinemaldiarekin, giza eskubideen zinemaldiarekin datozen egunetan, eta ea zer moduztuan jolasa, eta ea anekdotatxo bereziren bat daukagun urrengo egunetan kontatzeko, ze jendeak horrelakoetan, izaten ditu horrelako erantzun kuriosoak. Bai, orduan hori, animatu ikusle eta entzule guztiei hori maiatzaren 21 arte jolasa irekia egongo delako, eta gero beste sariak, koordinakundeko sariak, maiatzaren 26 emanatuko ditugula. Orduan animatu parte hartzera, ikastera, eta oso tresna interesgarria ere hezkuntzan ibiltzen direnentzat. Bai? Horra agertzen diren galderak, erantzunak, informazioa, hezkuntzan, bai formalean edo aisialdian erabiltzeko ere, oso interesgarria. Eskerrik asko zuei denbora emateagatik. Eskerrik asko zuri Pilar, eta Gorkak bezala, animatu jolastera, zeidatzi du, berandu iritsi naiz, baina jolastuko dut. Eskerrik asko. Pilar, ondo izan, eskerrik asko. Mi esker, agur. Robert Johnson mitikoak Crossroad honetan, bidegurutze honetan, saldu omen zion Deabroari bere arima, handik sortu zuen Crossroads izeneko kantua, jazz eta blues abeslari eta gitar jole eskatsi izatetik ikaragarri ona izatera igaro zen, eta inorketzuen ondo ulertzen, eta ark Deabroarekin harreman hau saldu zuen, eta hau legendare bihurtu zen. Ondoren, Eric Claptonek zuzeneko zoragarri honetan, J.J. Caleekin batera, osatu zuen Crossroads honen akaso ezagunagoa den bertsio hau. Eta hau entzun da egingo dugu rengo minututxo hemen bigarren kafean.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Nonbait utziko nituen zuri buruzko apunteak, paper zurbilen batzutan, arratxe euritxu batean. Nonbait utziko nituen zutaz letrak idazteko, nonbait utziko zintudan. Eta zozketa badaukagu zuen artean osatzeko ere, datorren apiriaren 27an Bilboko Arriaga Antzokian eskainiko du Einaut Elorrietak kontzertu berezia, eta guk sarrera bikoitza eta disko bat dugu zuen artean elkarbanatzeko edo zuen artean zozkatzeko. Zozketa, okerrezpanaiz Goiuri, datorren apiriaren 26 bitartean osatuko da, eta orduantxe informazioaren ariaren bigarren saioan esango dizuete norden irabazlea. Parte hartzea oso sinplea da. Mezu bat bidali barda, esan ez, aizue, kaixo, kasito, nik nahi dut. Bai, egia da niri txoritxo batek esan didala, idazten badezue, kaixo guapos, jode, zeate irrati gintzako, esatari guapoenak, eta zenbat disfrutatzen dudan zuekin. Horrelako mezutxoak bidalita, agian apika behar bada akaso, aukera gehiago edukiko dituzu, sarrera horiek eskuratzeko, baina hori ez dizuetenik esan, Adiez jarrezakezue paper zurbilen batzutan, arratsa euritsu batean, utzi nituen idatzita, naiz irratiaren sintoniak, edo horrelakoak. Bai, baina hori komplikatu egia iruditzen bazaizue, idatzi dezakezue, nik sarrerak nahi ditut, eta zozketan parte hartuko duzu. Eta peinazita, hobeto naiz irratiaren sintoniak idatzi nituen. Paper zurbil batean, horrako zerbait. Errimatzen saiatu ze. Nik saiakera egin duz, baina ez zait oso txukun geratu egia esan. Dena dela. Einaut barkatu, Parte hartzeko, mezua bidali, nahi dezuen mezua bidali, 644 632 bederatzi lau zenbakira, eta aurrera. Hementxe esan digu Gorkak, Goiuria, Klara, Piroposa, Iker Gurrutxaga, Jon Telleria, bai, eta Garazi Kastainori, eta Maite Bidarteri, eta ez dakit, Maia Rodriguezi, edo... Oian Egozaetari, edo Xabier Kreueti, edo nahi duzuena. Edo gurekin arratsaleko 5 minutu gehien igarotzen dituen kazetari horri. Zein da, Goiuri? Gurekin arratsaldeko 5 minutu gehien. Boletin gehien bigarren kafearen tartean egin dituena zein da? Egoi Belategi. Egoi Belategi ondia, noski, ari ere, piropoak eta guztiei, eta Maia Zurutuzari, eta ez dakit, zein utzi ditugun hor esateko, eta Jon Garateri, eta Pegi Lekuonari, eta... Guztiei. Eta denei. Eta Zarramarrako ekipo guztiari, ja, erdi oporrak hartzen ari dira, esan dute oporrak ez dituztela hartzen. Guztiz hartu dituzte oporrak. Baina, atxeden ardezatela eta datozela bueltan indarrekin. Beraz, 644 632 bederatzi lau zenbakira bidali mezua esan ez. Einaut Elorrietaren kontzertura joan nahi duzuela, apirilaren 27an Bilboko Arriaga Antzokian, eta zuentzat izango da sarrera, beraz, idatzi, bidali. Arrain buruak hangenituen, gure ondoa ikusteko, Bustinezko itzemate dordoken dantzan erori arte dagu gabe ala ere egunak argituko du Teia gorri eurilaino gaio banda oeraino eltze arden gauerdi bat ez dena zero. Gaur apirilaren 21 da, eta ostirala da. Eta guk agur esango dizuegu datorren astera arte. Oraindik ez, arratsaldeko 6ak arte, hementxe egongo gara eta
Baina horrek zer esan nahi du? Larun bat eta igandean ez dugula kaferik hartuko zuekin behintzat. Ze uste dut Inigo kafe hartuko duela, bai ala bai, ez da Inigo? Bai, aste burutan kafe hartzen dut, ere bai. Vale, bueno, hori, ez dugula bigarren kaferik hartuko zuekin, eta pena puntu bat sentitzen dut. Igandean, liburuaren egunean, ezingo dudalako zuekin elkarbanatu, nire afizio txiki polillori. Zosto eranzten da bai lilia bai oroimina. Badakizu hemen bigarren kafean gure ereserki ofiziala edo ezain ofiziala ez dakit, nik uste dut ofiziala dela, liburua ala kafea dela, Javier Mugurezaren abestia. Abesti horretan Javier galdetzen duelako, ea zer dugun nahiago, liburua ala kafea, eta guri ezinezkoa zaigulako aukeratzea. Niri badakizuen nik ez dudala kaferik hartzen, eta nik oso argi esango dudala nahiago ditu dela liburuak. Baina saio honek bigarren kafea izena duenez, ezin esan kafea ez dudan ikustuko. Orduan, liburuak oso garrantzitsuak dira guretzat, esan bezala, liburua ala kafea delako gure ereserkia, eta idazle asko elkarrizketatu ditugulako saio honetan, eta elkarrizketatzen jarraituko dugulako. Liburuak bidaltzen dizkigutelako, zorte handia dugu horretan ere, Igor Estankonak egiten zuelako hemen poesiaren tartea, eta askotan liburuetan topatzen dugulako inspirazio iturria eguneko gaiak jorratzeko. Horregatik, esan bezala, tristenago igandean ezingo dudalako zuekin partekatu liburuaren eguna. Beraz erabaki dut gaur ospatzea. Ondoro itzen zaizu Inigo eta bai. Zoragarri itzen zaizu, da gaina liburuaren egun ospatzeko ere, guk badugu bigarren kafearen sintonia izan ziteken kantu hau. Bibider zenbatuta 8 diren arren, Patrikan lausos besteik ez, puzle txikitu. Liburuaren egunaren arira, datu interesgarri batzuk jaso ditugu. Adibidez, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako irakurketa publikoko sareko liburutegietan, 2,5 milioi mailegutik gora egin direla azken urtean. Hori, sekulakoa da. 2.409.612 liburu mailegatu dira euskarri fisikoan, eta 126.849 eliburutegian. Eliburutegia azken urteetan martxan jarri den sistema da, eta lortu daitezke adibidez liburu elektronikoetan irakurtzeko liburuen estekak, eta beraz zuk etxean liburu eta pixu asko bildu beharrean zure liburu elektronikoan lortu ditakezu, astean liburu berri bat adibidez, eta esan bezala 2,5 milioi mailegutik gora Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Txalotzekoa da, haupazuek, ze 200 gora liburutegi daude euskal irakurketa publikoko sarean, eta 2,5 milioi liburu mailegatzea, niri eguna poztu dit. Izan ala ez izan, liburu zarren peskizan. Izan ala ez izan. Eta zerrenda argitaratu dute guk jakiteko zein izan diren gehien mailegatu diren liburuak. Ara, eta sorpresak daude? Agian batzuentzat sorpresa izango da, besteentzat ez, baino jakin dezazuela gehien mailegatu den liburua eraikuntzarako materiala izan dela. Eider Rodriguezen eraikuntzarako materiala. Sekulako datua da hori, guk landu genuen saio honetan liburu hori, irakurri genuen, asko gustatu zitzaigun, eta asko pozten gara, ze uste dugu benetan irakurtzen merezi duen liburu badela, oso gai interesgarriak jorratzen dituenak, eta agian askotan ikusten ez ditugunak, ez? Agian, batzutan ikusten ditugu, ez? Ezi gaituzte, pentsatuz, familia eredu tradizionala dela munduko gauzarik zoragarriena, eta familiako 4 hormen artean ez dela ezer txarri gertatzen, eta dena zoragarria dela. Eta liburu honek, erakusten dizkigu beste gauzatxo batzuk, eta bizitzan gertatzen dira beste
gertakari, adikzio, gauza asko, eta liburu honekin asko ikasi genuen, beraz asko pozten gara, eiderrengatik, euskaraz, eraikuntzarako materiala izan delako gehien mailegatu dena, baina urrengoak ere aipatuko ditut, ezta? Ze haien gure entzuleren bat irakur zerrenda osatzen ari da eta gomendioak behar ditu. Eraikuntzarako materialaren ondoren, Karmele Jaioren aitaren etxea izan da irakurriena. Kuriosoa da, bota denak eta gero ingo dute alako analisi txikitxo bat. Bai, bale. Nabarduratxo bat. Oso ondo, 3. postuan, Izurden aurreko bizitza, Kirmen Uriberena. 4. Azken etxea, Arantxa Horreta Bizkaierena. Eta 5. Karena, Alain Agirreren liburua. Alainerekin ere gozo eta luze eta zabalaritu ginen saio honetan Karenaren arira, beraz asko pozten gara, ni bereziki emakumea naizen ontatik, liburu horretan, hitz egiten delako haurdunaldia galtzeaz eta horrelako gauzetaz, beraz oso interesgarria iruditzen zait eta asko pozten naiz, jende asko irakurri badu. Bai, eta nik kuriosia egin zait, liburu guztiak direla 2021aren amaiera aldera, izate adibidez Karenaren kasua, edo 2022an, azken etxea, eraikuntzarako materiala, uste dut Izurden aurreko bizitzare 2021 amaierakoa dela, alegia, beren agertze une horren gorakadan daudenak, baina Karmele Jaioren aitaren etxea 2019ko liburua da. Eta 2022an oraindik olatu aparrean egotea eta Euskal Autonomia Erkidegoan bi mailegatuenen artean bigarren izatea, harrigarri egin zit eta era berean txalogarria. Liburuek ez dute gaurkotasuna galtzen, baina egia da ez badagoela joera bat atera berri den hori irakurtzeko, normala da, aurreko gauz asko irakurtzea izango dituelako irakurle porrokatu den horrek, eta aitaren etxeak bere kaleratzean 3 urte beranduago oraindik jarraitzen du izaten mailegatuenetakoa. Beraz, horrek ere esaten du zerbait, liburuaren inguruan eta Ahozahokoaren inguruan uste dute asko irakurtzen dela Ahozahokoaren ondorioz eta hemen ere egin dela. Aipatuko ditugu gaztelania zein izan diren irakurrienak. El libro negro de las horas, Eva García Sáenz de Urturirenak. Eva García Sáenz de Urturik idatzi zuen Gasteizko trilogia hori, El silencio de la ciudad blancarekin hasi zena, beraz ez da harritzekoa, oso arrakastatsua izan baitzen Ebaren lan hori, ez da harritzekoa El libro negro de las horas izatea hainbeste mailegatu den liburu horietako bat. Gero daukagu La bestia, Carmen Molarena, Violeta Isabel Allenderena, De ninguna parte Julia Navarrorena eta En plena noche Mikel Santiagorena. Baina datu hori ez gain nik hemen azpimarratu nahi nuen aipatu bezala liburutegiaren kontu hori, zaian jende asko oraindik ez daki, jendeak pentsatzen du, liburutegietan zu joaten zarela eta liburu bat emango dizutela horrela eskuz eta joango zarela etxera eta liburua irakurri eta gero bueltatu eta betiko liburutegiak, baino egia da, azken aldian liburutegia martxan dagoenetik, esan bezala, lortu daitezkela liburu asko, liburu elektronikoan, e-booketan irakurtzeko, eta jakin dugunaren arabera, gaur egun, 26.217 ale, eta 100 audioliburu biltzen ditu liburutegiak, eta 12.600 film eta dokumental inguru ikusteko aukera ere eskaintzen du. Beraz, joan zaitezte zuen liburutegietara eta galdetu, zer dagoen liburutegi horretan, nola eskuratu dezakezuen, ze iruditzen zait, oso interesgarria dela, oso proiektu interesgarria dela, eta oraindik hainbeste jendek ez duela ezagutzen, baina esan bezala, eske daude, liburu pila bat horre eskuragarri, eta askotan gertatzen da, zuk liburu bat irakurri nahi ezula, oso ospetsua egin delako, eta joaten zara liburutegira, eta mailegatuta dago, eta ezin da irakurri, eta agian esango dizute, baina badaukagu digitalean ale bat. Beraz, joan eta galdetu. La hora fue sin duda lo que me hizo subir. Al ver aún encendida la luz en la ventana de David. No pienses que te espío, no llego a ser tan ruin. Espero que no creas que quiero sorprenderte en un desliz. Y bien que
Askotan aipatu dugu hemen herri bakoitzaren barne produktu gordina, ez? Gauza asko osatzen dutela eta batzuetan zoriontasuna ere kontuan hartu beharko genukela, beste herrialde batzuek egiten duten bezala. Nik aipatu nahi dizuet, oso zoriontsu egiten hauela eta uste dudala herrialde eta nazio baten indarra erakusten duela liburuen kopuruak. Eta aipatu nahi dizuet, ze kopuru duen Euskadiko irakurketa publikoko sareak. Ze, 188 udalerritan dago, 188 udalerritan, eta 6.819.858 ale biltzen ditu. Hau, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian. Sekulakoa iruditzen zait, hartzea 188 herri, bertako liburutegiak hartu, bertan dauden liburuak zenbatu, eta guztira gure herri ez hain txiki honetan. 7 milioi liburu izatea. Ale edukitzea. Horrek asko esan nahi du. Si yo solo pasaba por aquí, ningún teléfono cerca y no lo pude resistir. Pasaba por aquí, ningún teléfono cerca y no lo pude resistir. Pasaba por aquí, ningún teléfono cerca y no lo pude resistir. Pasaba por aquí, yo pasaba por aquí, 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 pasaba por aquí. Ez dakizu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria eta gozatu pila. Irratitik mundura, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00. Xatoken Moura, naiz irratian. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Mai Gorostiaga Pozo, astebururako planak egin dituzu? Guaindik ez, baina, bueno, segurazki izo zengo dut. Hankaz gora ibiliko nahi, seguro. Ze politia den hankaz gora ibiltzea. Eta buruz bera. Eta etzanda. Eta zeharka. Eta Beti planen bat. Diagonalen baita, bai. Beti planen bat sortatzen da, hori izaten da, astebururako pantsatzen duzu. Ze ondo, asteburu hau, lasai, ez daukat planik, behar nuen horrelako asteburu bat, hola, niretzat, lasai egoteko, iritsi dira ostiraleko, arratsaleko 7:00 eta zure mugikorrean hasi dira tentaziak. Hori plan polita, adi egon abertze planak presentatzen diren, ez? Baizuk nahi gabe, aurkeztu egiten dira, eta zure parean agertzen dira planak, eta nola esango diezu ez? Zuk bilatu gabe agertu badira. Bueno, venga, bale, 3B legearen morroi bagara. Ze esango dizuegu, proposamen ugari daudela, eta guk azken minutuetan baduguela. Zuentzat, beste proposamen potolo, eder eta zoragarri bat.
eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten, ez ditu gauzak argi. Gaur, apirilak 21, sormenaren eta berrikuntzaren mundu eguna da. Nazio Batuen erakundeak aldarrikatu zuen egun hau, nahi dugun etorkizun iraunkorra lortzen lagunduko digun disiplina anitzeko pentsamendu sortzailea sustatzeko helburuarekin. Eta hain justu, bi kontzeptu horiek, sormena eta berrikuntza, uztartuko ditu Pago eta Fest jaialdiak. Eta gora egiten du alduen guztietan. Gaur abiatuko da jaialdiaren lehen edizioa eta igandera arte luzatuko da. Ingurune natural paregabean kokatuta, Pagoetako Parke Naturalaren sarreran, egongo da arte bizien jaialdi berritzaile hau. Kontzertuak, jokoak, ibilaldi eszenikoak, denetarik, denentzako. Eta naiz eta lanpetuta ibiliko den, minutu batzuk lapurtu dizkiogu Xakti Olaizola antolatzaileari. Arratsaldeon, Xakti. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko etxegatik. Lehenengo edizio hau aurkezten dugun eta jende pilo etortzen den, bai. Lehenengo edizioa izan da, pentsatzen dut, ez dakit ez, urduritasunak hor borbor egongo direla, gauza asko ez dakizkizuelako oraindik, baino hasteko prozesua nolakoa izan da. Nola otu zitzaizuen Pago eta Fest sortzea? Bueno, bai, badago urduritasuna ekipoan baina gogo eta ilusio asko gehien bat. Eta, berez hemen egin dira beste jaialdi batzuk, baina, familiagarragoak edo txikiagoak, baina oraingoan nahi genuen alako, zer ambiziosoagoa edo, pixkat kanpoko eta urruneko jendea ere etortzeko. Eta zergaitik eta nola, hemen bagauz farandula edo, antzerki eta zirku munduan ibili garen jende eta lagun pilo. Eta badaude proiektu batzuk, ohituta daudela beste jaialdi batzuentzat edo beste proiektu batzuentzat lan egitera, agian daukate rulot batzuk eta harra egiten dute montajea kalean, edo domo bat, edo karpa bat, ez? Baina gogoa zeuskaten egiteko beraien erara jaialdi bat. Beraien erara eta beraiek nahi zuten moduan la jaialdi bat eta proposamena. Eta, klaro, badago hemen kanpinao dagoela hori, ez? Leku berde eta politonetan eta Pagoetatik oso gertu. Eta, asko gustatzen zitzaigun ideia egitea, hori, naturarekin erlazionatua. Bai kalean, bai zerbait herrikoia eta, baina naturarekin asko gustatzen zitzaigun ideiari. Eta hemen gaude. Arratsaldeon Xakti, egia esan, sinergien aldetik izugarrizko Dream Teama, ez? Porkalde batetik, zingira kanpina beti izan da leku bat, zirkoa edo kultura ekintzak beti presente izan dira, eta ikusten kartela, lehen edizioaren kartela, aipatu duzuna, ez? Teatro sobre ruedas mugitzen direla hemenetan, Domoa, Jan-Filip Kikolas, edo Javier Mimo Barretaldea, edo Maite Guevara, edo Las XL, Marta Silla, ez dakit, egongo dira punta-puntako artistak pentsatzen de beste jaialdietan noizoain kalkartzen direla, eta guain, bapaten denak elkarrekin, eta zingira kanpinean. Sinergia aldetik izugarria, ez? Hori da, eta, azken finean, danak laguna gara, edo lagunaren laguna, eta, aurten ere, antolakuntzan ibili garen askok antzesten dugu, nik ez, baina beste batzu bai. Baina, hori edizio honetan, ibili gara lehenengo prueba hau egiten, eta urrengo atarako ere lortu dezakegun laguntza, ondoko udalen laguntza, Orio laguntza txiki bat egin digu, eta baina gero eta hori, modu profesionalago edo, guretzat ere, erosoagoan egiteko ere, ez? Eta gian, bai lagunen artean ondo eta guren artean ondo, baina
kanpoko beste konpainiak ekarri, eta, bueno, pixkatan ditzen joateko jaialdia. Baina bai, oso posi gaude, eta hemen etorri da ere lagunak eta ez lagunak ez diren jendea laguntzera. Ze, aste hau lan mordo izan dugu hemen gauzak prestatzen eta detaileak eta. Baina bai, oso posik. Seguro detalle pillo bat jarritu zuela. Nei atentzioa ditu dizkit gauza pare bat, ez? Ibilaldi estenikoa basuan alde batetik eta arte jolas instalazio hori, ez? Porque ikuskizunak aparte horrelako bi ekimenak iruditzen zaizkit originalak. Noskiz, gauden lekuan, aprobetxatu behar genuen hori, gaudagun natura, basoa eta medio guzti politau. Eta horregaitik, badago ibilaldi estenikoa, basoan, badala agian ikuskizun bereziena, ez? Jaialdian, eta planteatu duguna da, hori ibilaldi bat, basotik, edo, hemendik, eta badaude geldialdi batzuk, hor gertatuko dire gauzak. Ez? Agian ikuskizun txikiren bat, edo gauza batzuk. Horre geldialdi batzuk, eta gero bueltatzen da, eta jungo dire talde batzuk pasatzen. Izango dire 20-25 pertsonako taldeak, txikiak, gauza intimo izateko, eta pixkat ere horre ideiarekin ohartzeko ingurua, sentzuteko, egoteko hor adi zer gertatzen dan eta disfrutatzeko. Eta hori da gure gauz berezia eta polita bai. Eta gero beste aldetik esaten duzuna instalazioarena, hori, ni neu egongo naz hor proposatzen, eta hori izango da, pixkate joku librea edo joku librea edo materialen bitarteko jokua, ez dala joku bat prestatuta dagoela aldez aurretik, ez? Eta horrela jolasten da, eta horrela da. Barkatu zarata, baina hemen trafikoa dago, eta abita gara gelditu. Hori, instalazio hau izango dire materialak, baina puroak, ez? Gian sokak, edo egurrak, edo plastilina eta gero palito batzuk, edo egingo dugu sokekin alako entramado handi bat, zuaitz batetik bestera, dago hor domo txiki bat, eta hor pixkatekoteko jolasten, eta baita proposamena da egotea familian, beti aurra bere gurasoekin, edo heldu batekin, eta aurrak izatea iniziatiba. Ez izatea, heldua, egin hau, ez, zu jarraitu eta lagundu zure umea, ez, baina, zer jolasteko eta sortzeko era ezberdinak suertatu daitezkeen, ez? Ezkenean jolasa eta sortze prozesua oso gertu daude. Bueno, hori da erresumen bat. Hori da erresumen. Eta jaialdi puskau, azteko, gaur ordu pare falta dira bakarrik, Javier García Mimo, Kompainia Barreren azken ikuskizuna ikusteko, edo uste dute prozesuan gertu egon zarela ere, zer ikusi dezakegu ikuskizun honetan? Ni ekoizpen lanetan ibili naiz, berarekin, eta, berez, estrenatzen dugu orain maiatzen Umore Azokan, baina hemen gaude antzespenak egiten, aurrestrenaldiak egiten, eta ere hori, leku honetan egiteko gogo asko dauzkagu eta probatzeko jendearekin eta baina bai. Eta zer da, da itxasoarekin erlazionatutako ikuskizuna. Arrantzale bada eta erakusten digu Zelandan arrantzale hoien bizitza, arrantza ateratzera egitera atera behar dira, baina gero ezin dute arrantzarik egi, baina daudenon arazoak eta dagoen itxasoarekin erlazio hori ez. Horri buruz da pixka. Eta egiten du antipodismo. Antipodismoa, bai, ni promoa ikusita daukat. Hemen behin itzen genuen Leo Basiri buruz, Leo Basi hasi zalako, edo bere astapenean antipodista zela ere, eta ez da erreixa teknika hori, ez? Antipodismo, badazpadan
nik, orain dela gitxi dakit hitza, baina antipodismo da, hori malabareak edo manipulazioa egin oinekin. Hori da antipodismo, bazpare entzuleren bat ez dakien zertan. Bai, eta oso saia. Bueno, pixka bat goitikan errepasatzen gitarra hau, Fani Giro, Marta Sitxat, Teatro sobre Ruedas, Las Polis uste dut, utzita ikuskizuna, porque Fani ama izan zela, eta ez dakit berriro hartu dute, eta berriro karreteran, ez? Jo, ze oparia, zingiran ikusteko. Bai, aurten egongo dire biran, eta, hau da lehenengotariko geldialdi bat, bai. Eukiko dugu Maite ere. Bai, txekoa, Maite Guevara. Topera dabiltzan payasa super on eta super parragarri bat. Eukiko dugu Kike ere, bere postariarekin ikuskizun batekin. Bai, eta gaur gabean egongo da Kriston kontzertu ona. Arima Soul deintzen dira, eta, sarautzekoak dira, uste baten bate Donostika, baina beste sarautzekoak, hemen bertokoak. Eta egiten dute hor soul deuskeraz, Arima Soul. Eta ere beste halako bertsio. Postalezko argazkia. Bertaratzeko aukerarik ez badugu, Xakti eman goraintziak Makalari, Lidiari, Gorkari eta Pauli, etxontako lagunak ere badira, bibider izan dira gure laborategian instrumentu guztiak hartuta jotzen, eta egia esan proposatzen ari zareten plan guztiak zoragarriak dira, eta hori borobiltzeko musika ere oso ondo aukeratutakoa da Arima Soulen eskutik, bai. Urrizkinan oinak guztita ibiltzen Mai Inigo, Xakti barkatu, baino izan behar dut orain kopetilun emakumea. Utsa. Bai. Pasatzen da. Eske eguraldiari begira orain entzuten dugu Xaktiren inguruan txoritxoak daudela eta eguzkia daukala, baino biharko niri esan didate ez duela oso eguraldi ona egingo, eta orduan nik galdetu nahi nuen ze jende animatu nahi dugu, naiz eta eguraldia ez izan iztakit abuztuko arratsalde bateko eguraldia, guk nahi dugu jendea pago eta festera jutera. Pentsatuta daukazue zer egin euri jasa bat balin badago adibidez? Bai, pentsatuta daukago eta aste osoa eta horretik ere gabiltza begiratzen eguraldia eta badauzkagu alternatibak. Gainera, printzipioz euria emate dute bakarrik goizian, baina goizian goiz, agian 12 arte edo 11 arte, ez dakigu. Orduan ez dugu problemarik ikusten, zein gehiengo programazioa hortik aurrera da berez ja. Eta hala ere, ezin badira egin ikuskizun batzuk horiarekin edo, badaude alternatibak, hemen badaukagu barruko espazio bat ere, beraz ez dago arazorik. Beraz, ez dago arazorik, eta beraz, ez dago aitzakiarik ez joateko. Hori, ez dago aitzakirik. Ze gainera, etortzen direnean, eguzkiak harriko dute, así que gero eta jende gehiago baldin badago, danok abestuko diogu euriari, baina ez etortzeko, baizik eta joateko. Leku zoragarria, kartel zoragarria, izugarrizko artista puskak, uste dute segurazki ikuskizunen artean, eta artistek hor daude beraiekin egoteko oso gertutasun, gertutasun hori hor egongo da, jute mazara publiko bezala aukera daukazu, artista pilo batekin, sola saldian ibiltzeko, edo hori oso polita izango da, bai. Hori da, azkenean da hemen gertatzen dana da konbibentzia bat danon artean, ez? Eta maila berean, eta, edo baskaltzen, edo gero beste ikuskizun bat ikusten, edo gero tertzen zarela gero hitz egiten, edo agian momentuan ez, baina gero harrapatze duzu eta ez dakit, aldetzen diozu zerbait, edo azkenean dagor alako komunitate edo konbibentzia polit bat, azkenean da ostiraletik igandera, ez? Hemen danak elkarrekin, ja, baten bat iritsi da, baina hemen arratsaldean ja hasiko dira jende pilo etortzen asteburua pasa.
berez hemen gertukoa bagian egun pasa etorriko dira, baina berez formatu erakargarriena da hori, ez? Etortzea ostiraletik igandera eta hemen familiarekin, lagunekin. Ba, bueno, bukatu baino lehen Sakti, gonbidapen bat luzatu nahi dizut, etorri behar zara gure estudiora, zuri buruz eta zure rekorridoari buruz eta proiektu berriai buruz aritzeko. Beraz, ba, gonbidapena luzatuta, animo proiektu honekin, hau pazuek eta besarka handi bat artista guztiei. Eskerrik asko, bai, plazer handiarekin jango naiz. Gainera ni hor Irunekoa izan da, ama ikustera jaten pasa. Zirrenik. Eta eskerrik asko zuei. A ber, zuen animoak eta energiak iristen dira. Saiatuko gara, denak ara fokalizatuta dauzkagu bintzat, Sakti. Primeran. Gozatu eta esandakoa, hartuko du kafe hori berandu baino lehen. Primeran, eskerrik asko guztiei eta asteburu naiz. Berdin. Eta iaia Saktiren hitz hauek baliatuko ditugu guk ere gure entzuleak agurtzeko. Asteburu ona izan dezatela denek, izan dezazuela. Goiuri ezei zarandia, txintxibili. Zoazen tokira zoazela. Oso triste nago. Zergatik? Ezingo dudalako pago eta fest jaialdira, joan. Zitzen dena ezin da. Dena ezin da, eta banoa asteburu pasa Errioxako herri txiki batera, eta begira, badakizu ezer, hango etxeak baduela horrela belaze moduko bat, eta hasiko naizela hor antipodak egiten, ez? Antipodismoa ikasten. Antipodismoa egiten. Nik ez da zergatik, baina ikusi zaiut erresa golako ibilaldi eszenikoa egiten, antipodismoa baino. Baina akaso, konfor gunetik ateratzea ere behar duzu, eta izu antipodismoa egin aseitezke. Baina bialdi eszenikoa oso ondo ingo zenuke? Baina esan dugu gaur dela sormenaren eta berrikuntzaren mundu eguna, eta nik disiplina guztiak landu nahi ditut. Ondo da, entzule, Arratsaleko 6 bueltan, Goiuri Gaztelenean kontatuko digu ze disiplinatan murgildu den Errioxako herri txiki horretan, Mai Gorostiaga Pozo disiplina anitzean bizi da, disiplina anitzean arnasa hartzen du, beraz auskalo asteburuan ere zer egingo duen. Ni ere asteburu osan hankaz gora ibiliko nahi. Eta zuen asteburu hankaz gora jartzen badago astelenean hementsi izango gara. 9:05 kafetxo batekin 2 ordutan zuen bizitza lurrera jaisteko. Edo ez, hankaz gora jartzeko, auskalo. Ondo izan, ondo pasa asteburua eta astelenera arte. Aio. Keep calm and bigarren kafea.